Cuba Información. La Casa Blanca puesta. Etxe zuria Kuba ekonomikoki itotzearen aldeko apustua egiten ari da. Helms-Burton legea osorik aplikatuta, uartean ezein inbertzio atzerritar egin dadin eragotzi nahi du. Emigrazio kubatarrak Ameriketako Estatu Batuetatik bidal ditzakeen diru bidalketan murriztapen gehiago esarri ditu, bai eta Estatu Batuarrek Kubara bidaiatzeko aukera berez murritzetan ere. Hala, uarteko turismoagatik diru sarrerak nabarmen urritzen ari dira. Zehapen handiak esarri zaizkie petrolioa Venezuelatik Kubara garriatzen zuten ontzi enpresei, uartearen itomen energetikoa eragiteko. Aurretik, etxe zuria kolpe gogorra eman zien Kubako nazioarteko akordio medikoei, osasun publikoaren sistema kubatarra finantzatzen laguntzen dutenei, hain zuzen. Jair Bolsonarok Brasil-Kuba akordioa bertan behera ustea lortu zuen. Ondorioz, fabeletan eta Amazoniako komunitateetan dagoeneko ez dituzte jasotzen kubatarren zerbitzu medikoak. Venezuelako oposizioak, bestetik, behin eta berriz errepikatu du Venezuelako sektore pobreenak hartatzen dituzten osasun kubatarreko 20.000 kooperanteak kanporatuko dituela, gobernura iritziz gero. Kuba berriz ari da pairatzen jasarpen eta itomen ekonomiko larri baino larriagoa. Bitartean, nazioarteko prentza garrantzia kentzen ari zaio. Are gehiago, biktimak altegile bihurtzen dihardu.